Abenduaren hiruan Euskararen nazioarteko eguna dela aprobetxatuz, hilabete honetan osasun publikoan Euskararen egoera zelakoa den jakina izan dugu. Eta errealitate hori ezagutzeko, bi medikurekin eta Euskal Herrian Euskarazeko kide batekin hitz egin dugu. Gaurkoan, beraz, Euskararen ikuspuntutik osasungintzari termometro jarriko diogu. Ni pentsatu dut gaur egun ondino egoera oso larri baten gauzela. Ze egun oraindik ez dela posible paziente orok berak eskubidea ukon hizkuntza orotan atenditu eixatia. Orduan, momentu honetan pentsatu dut ondik egoera grabe baten aurrean gauzela. Euskarira gaxoik, Osakidetzan. Egunero ikusten den gauza bata, zelan gure hizkuntza eskubidik urratutela zen Osakidetzan. Egona irakurten ondela gitziatara uemak radiografi bat, esan genke udalerri euskaldunetan zelan den euskeri, baina jau lehen maila, larrialdi eta pediatrak kontutan hartutxu. Ze horretik esango bat ez be, lehenengo pazienti lehenengo bidara hartatzen da, ben jenti, sortxe trintxeran da zenetik, gero beste espezialistak eta bera apartiagoa behatzen di. Eta konturaturiz, 76 udalerritxik, lehengo maian eta larri aldizetan, euneko otabixak ezin jagu euskaraz funtziona, medikun euneko otabixak ezin jagu euskaraz funtziona, da pediatrisa zerbitzun, euneko 35 ezin jagu euskaraz funtziona. Barbaridade bat ala uema barrun, ja uematik kanpoa, ja berbait pesto guango. Baina pasada bata, empatixa bat sortzeko profesionalaz, alako asunto delikau baten, osasunera muruko asunto delikau baten, hizkuntzi norberan ama hizkuntzi esposu konpartiuten horraz profesionalaz, nik uste dut oso gaitxerala osatu behetxi. Hobeto dago, ez da, hori be zile guketu inopez, baina beti gora berakaz. Ba, azkanengo kurtutan nik uste dut hobetu inela. Hobetu inela pentsa edo, baina oso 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 motel. Adibidez, mediko euskaldun gexoak urteten dabe fakultatetatik, zehondela urte batzuk ezeguan medikuntzako karreraik euskeraz, eta on gerua eta gexaua, gerua eta gexe ikasileik euskaraz karreri. Karrera guzti espara euskaraz bez, ati handi badia euskalduntzen dabil, eta mediko euskaldun eta bizurteten. Igual kontzientzia bizkat gexabe bara erritxarran aldetik euskeri eskatzeko, eta bai ez da lehen gomurun don ez da izinanak izuzenin harremana beti erdera zanela. Nik ustot barala bizkat euskeri soltaten, eta bizkat kontzientziaten, eta bizkat militantzi ziatxik bara be bai, lehenengo berdibi euskaraz eskatzen eta erantzun ere bai, baina oso oso motel. Ni pentsatu biakairi apurka gero eta hobia dela. Gero egitza da nik ezagutzen duten realitatea, nik Mendaron indolan, Donostian indolan, eta gune askoz euskaldunagoa dira, eta horretan ikuste dut pixkat oberago izela, pixkanak abadabe. Baina gero badaoz beste entorno bat duzen eta ondino, oso egoera larri-larrean ikustuetena euskeria. Baina, bueno, pintzatot pixkanaka, pixkat, bago izela, hobetzen. Aurrerantza bagoaz, neurri txiki-txiki baten, hau duen, kai, abiadura honegaz, eskaraileko inoz bez, gaztelania betireko erreztasun guztizek, lege guztizek eta norma guztizek. Hombre, gero eta euskera gehiago itxen da, arreratan gehien bat ambulatorioetan da, normalien beti dau arrerarako euskaldun bet, baina gaixotzen da nien edo beste bat dator beren ordezkoa da bar, izen leke euskaldun erdo ardune. Edozin herri, zein edozin herri, ez da? Orduen ba, egoera aurrera, baina inoz bez ez da aurrera bost hori mantentzen euneko nien. Oztopo ikandixenak, diz, nik ustot medikua zuzenin ezin euskeraz berbaiken. Hoxera oztopo ikandixena. Mine motezku kartelo bat esporu bilatzen euskeraz, ero txandi hartzeko administrazioako pertsona bateaz ezin bore euskeraz berbaen, ero zelen lehengo harretako jentire. Eta horreaz euskeraz berbaik ez etxi, mine moten dau, ero gure eskubidire eta ez da beteten. Baina medikuaz, batez be umik, eta jenten hau zixe
ez alixati euskeraz berbaen eta euskeraz espresa berba batzuk erderik ez dakarrenak eta geure minak eta geure keskak asaltzeko balixora benak, ba amputatzen gatzua, ezin egin espresa, ezin egin espresa, ez da komunikazioi bat, eta ezin egin sendatu. Hoz, medikuro erizainan ganako hori komunikazioi fastixati, horrek ez dakarre parkamenik osean, ezako importantiena, da ez dana bermatzen. Eitzen dizenien sustituzioak udalak euskaldunetan, baspaldi joan, irakurtzen dugu periodikoetan, zelan sustituzio asko erdaluna dire, nahiz eta bertan egonikoa euskaldun izen, orduen, horren inguruen ez da, bez, bapes mantentzen errizen ikuspegiz ez izaera, ez da? Adibidez, gero egoten dizenien azterketak oposizioetarako bebai osokidezarako euskaren eskagizuna da beti azkeneko garrantzi gitxin egoten zirakona, bebai, ez da? Nire iritziz oztoporikan handizien egoten da ondino, gaur egun, ez dela ikusten euskeria, ez bakarrek eskuide moduan, baizik eta ez dela ikusten paziente bat ondo hartatzeko elementu moduan. Hau da, paziente bat ondo atendidua izateko, beren hizkuntzan lasaitasunez, zuko eta ulertzatazu askobe. Eta hori baliabide bat da, ez da bakarrik pazientien eskuidea, da bera hartatzeko orduan baliabide oso importante badalako. Ni pixkanek atuta noen zuten, zer da beto, mediko hon bat edo mediko euskaldun bat. Danok etxendu karrera bat, danok etxendu espezialiade bat, eta danok pasaren dugu mir bat, orduan mediko honak danok gana. Honena da, mediko bat izatea ona, eta aldabena hartatu paziente horren izkuntzan. Ez da bakarrik euskeria ez dakitzen jententzako, jente asko eta asko, larri aldi zerbitzuan, beren ama izkuntzan askoz belasazio, espresaten dira, eta hori askenin baliabide bat da. Gaur egun ez da geratzen, nizia euskaldunik erderaz ez dakionik, horrek ez da nahi esan, zenbaitxego eretan, psikologora goizenian edo larri aldi zerbitzura goizenin gura ama izkuntzan, atendiduak izateak, sortzen gaitxun lasaitxasuna eta konfizantzia, hartatzeko orduan, askoz be kalidade handizeko edanik. Euskeria hartzen dela papel gaineko eskubide bat moduan, eta ez dela ikusten inoiz hartatzeko baliabide moduan. Eta hori nintzako akatz bat da, nik aso zurbileko bat daukat, nire txizabak izen erderaz, perfectamente izen erderaz. Eta autonomoa zan, baina urduri pintxe zanin, askotan, berentzako oso zaila etxe zan espresati erderaz ez. Eta gogoratzen ez larri aldi zerritzura esun zala bere euskuaz, eta berari galdetu dutzen kuantas bezaz albaino. Berak egoera tenso horretan, baten kontestaban ez, eta ja laxante bat ipini dutzen, eta berak baino, baineratik ulertu ban, eta noiz dutxazan entendi duan ez. Hori, akatz bat da paziente bat hartatzeko orduan. Nintzako ez dira nahiku. Nintzako asko zorrotzauak izan niko ziren, eta ikustaten arazo bat da hori, askotan administrazioak zaren da, bueno, euskerak importantzi bat eukibida, orduan ega eskatuko goez. Baina ega eta hori dena baino, titulu baino importantzio da, erabilgarretasunari emotia importantzia, zau da, ega nikaldo kajoin sartu eta inoz bezgezio euskeraz ezen. Hor mire pentsatu da administrazioak politika asko zorruna bakoen birko da zala, erabileran euskeria bermatuta goteko. Ez papel baten egadokat, edo titulu bat eskatzea otzut, ez asko zue politika zorna bak izan berko zirela erabilgarretasunen orduan. Nizot dela betiko arazoa, euskera lehentasuna izako emoten, orduen hori da borrante politikorik ez dagoelako, orduen aurrera pozu sendoak ez dira emoten, ez da. Edo ez da zaintzen aurrera pozuak emoten dizenien atzera zinezkoak izan da izetzen. Hori beha importantia da, ez da. Orduen, hor da bola madarikatu hori, ez da? Bizkat gero bat agaxaua zaintzen da bizela, kartel batzuk ipintzen dabe, kartel ofizialat izenak elebidun ataten dabe, ero esku horrexak elebidun ataten dabe, ero baimen informatuk elebidun ataten diz, ez dut baimen informatu bat, inoiz euskeraz sinatuzten inor bilatu bez, eh? Geure erruralako, bebai, ez dakiagoelako, igual batzutan berba potoluk eta gauzak esplika euskeraz, da igual erdera joten dagoelako hasieratik. Ordenadoreko programa, bebai, jauzakietzako sarin, euskeratuna xandabiz, oso, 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 pobre, oso, hain kasartzean dixakin eta lotzagarri, baina
hor da bizkat programi bai euskeratu na, xan, baina ere bizkat dekara la galeriak segero ezta behataten. Euskara eskakizun ni dakarren lan posto geixa ezta behataten, udelerri euskaldu dundan ezta behermatzen atentzen euskara izango lanik, eta herritxarran karentzisak atzaren bardinati. Orduan lo mestra zinei, ba, penko. Ez gara besta, kejabi ginaken beste kejaten. Ni pentsatzen erabiltzaileen kejak ez dizela asko handitzu. Eta pentsatzen ganera osasun arnuan berbetan gozenian, igual beste esparru batzutan, pertsonia beste errestasun bateaz kejaten da ez. Baina, haidez nik lan etxoten zerbitzuan, larrialdi zerbitzura datorren pertsona dator momentutan bero osasunaz dokezkatuta. Eta horri ikara asko naztaten dira ez. Aurrean dokasun medikuari, zularri zozela azten bazara, ez egi duten, euskerazko medikoan idu zula, maskotan beldurra doz, ez, gero zelan tratako nabe, ez nabe tratako, eta orduan uste dut gure esparruan hor ikara asko goten dizela, ez egi duteko orduan, edo zelan behituko nabe, edo ez askotan usasunaz gauz berbetan, eta askotan ez dugula bihardan beste ez egi duten. Kejak egeitu dire, baina orokorrien administrazio guztizekaz. Nizot hori importantia dala, ez da? Ez bakirikaz, osasun zerbitzuan. Horre gure esan, euskaldunok kontziente garela bebai gure eskubidea zeinek izan behar izan. Horre nizot, gu presionatu behar dugule osasun zerbitzuetan kasu honetan, edo justizian, edo udal mailan, edo edo zein arlotan izeteko zerbidute euskaraz, ez da? Nizot, eta euskaraz bizitzeko autu hoitzen bago, eta nahi badugu euskaraz bizi, ekaro, horren aldeko, maila personaleko presio egin behar dugu, ez da? Bagotxa gure buruegaz, eta bebai, ba, bueno, ba, instituzioekin, administrazio guztizegaz, azken finean, erritarra presionatu behar dugu, edo zeinar lotan, eta kaso honetan euskaragaz, bebai, ez da? Ozeke, etxin bago dutu euskaraz bizit nahi dugule, orduen, ba, presionatu behar dugu, eta sozatu zerbitzuetan, bebai, ez da? Kontzientzia zinik bizkat geixa bara, ondela urte batzuk morun, bau, xiba, militantzi punto, ba, parakau, ero, eta bizkat batzutan burugo gorrero, bizkat mine motezkunen gauza batzuk, ba, bai, igual, eskatzen dule lehenoko berbi euskeraz, jente gaztiga bizela bizkat geixa eskatzen hori, ze, jente nauzixak ondiokan barakar tendentzi bat medikuana erdera zuzentzeko. Baina, keja esan denen jenti, adibidez, neotelako, ba, adibidez, larrialdi zerbitzu boten etxeto nik biharra, bajun eta nik euskera sartatzen nahi dut, ba esak ondo erantzun. Profesionalan aldetik, eh? Nik bakatelako lankide asko ez dakizenak euskeraz eta mintzen dizenak hori eskatzen bagaku, eh? Pentsaren da belako, bera mespresaten zazela zeo zelanik eta ez da hori. Eta betiko galdera tontuk ero errezak urteten dago, ez? Ba esan ezu mediku hon bat, ero euskaldun bat, zelik ez egin gauzat bisak bat ez likela emon. Baina profesionalan aldetik, hori eskatzen denako mespresu bata eta enbiginaken ara geixakeja. Reklamazen horri xaleko guztixetan daz eta geixa reklama eta mediko euskalduna birdizela. Ez gak ejaten, ez gak ejaten. Ontxas egat bizkat boixe, esatzutena, eskatzen. Ni bat emateke euskara zalnago eaten diun mesedez, oso gitxiketzen dabe hori. Eta erantzun eskorra jasota, keja enbiginake. Azkotan igual, behin enjozunean, bon, aldozu, bon, berderaz, atendu duna, ezin ez atrebitzen, baina gero kanpoi urteteko orduan aldozu exigidu. Ez da exigitzen, ez da exigitzen. Euskaldunok ez dugu exigiduten ezer, ez dugu exigiduten, ez nahi zungo espetxaletik, nire informia bizkuntzaten egon arren, arte edo nire eta atendu duti, ez da suficiente exigiduten. Beldurrak beha asko, nastartian badozelako, ez bentzate dut. Bentzatu modu bakarra bedala, benetan bentzaten dugun okero eskubidi dela firme pintxia eta segidutia. Kexabarik inora, dena da holan hemen bizitzen ez, kexabarik inora ez toiz. Zubaukazu kexak eta kexak eta kexak, ba, soluzionatu non bizu, baina kexarik ez duen bitxarte, bortxe geratzen gara. Eta nintzako bai oso importantia da danok reivindikatia okero eskubidia. Presio bidez, betiko moduen, ez da formula magikorik amen, eturiko da bentan euskaraz bizitzeko autu, ez da?